Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Irakaslea Edelbibes Digital Plusen nola erregistratu eta nola sartu ikusiko dugu bideo honetan. Lehenik eta behin, edelbibesdigitalplus.com helbidera sartu behar da. Erregistratuta bazaude, saioa hasi dezakezu Edelbibes Digital, Microsoft, Google edo Polp kontuarekin. Bestela egin klik erregistratu hemen botoian. Irekitzen den leio berrian, Polp bidez erregistratzeko prozesua agertuko da. Egin klik irakaslea botoian, erregistro prozesuarekin jarraitzeko. Ondoren, Google-eko edo Microsofteko erabiltzailearekin jarraitu dezakezu erregistroa. Erregistroa, posta elektronikoko kontu batekin eginez gero, idatzi helbide elektronikoa eta egin klik jarraitu bezian. Urrengo pantailan, idatzi posta elektronikoz jasotako baliozkotze kodea eta egin klik jarraitu botoian. Kode hori sartu ondoren, idatzi pasaitz seguru bat. Ikur bat, letra larri bat, letra xe bat eta zenbaki bat izan behar ditu. Nahi duzunean aldatu dezakezu erabiltzailearen profilean. Ondoren, onartu pribatutasun baldintzak eta egin klik jarraitu bezian. Jarraian, osatu formularioa zure izen abizenekin. Zure profila osatzeko, aukeratu ikastetxearen posta kodea edo izena, ikasturtea, maila eta irakasgaiak. Gero, egin klik jarraitu bezian. Azkenik, dagokion liburu digitalaren lizentzia aktibatuko duzu. Gogoratu bigarren hezkuntzan master lizentziak barne hartzen duela irakasgaiaren bertsio digitala etapako ikasmaila guztietan. Liburuaren kodea sartu ondoren, egin klik aktibatu botoian. Orain lizentzia horri lotutako liburua ikus dezakezu. Egiaztatu zuzena den eta egin klik jarraitu botoian. Prozesua amaitu ondoren, Edelbibes Digital Plus plataformaren hasierako interfazea agertuko zaizu. Bi aukerarekin, sortu ikastaldea eta gehitu kodea. Hala, lanean jarraitu ahal izango duzu. Urrengo tutorialera arte.